Deusez bada egia, zer dugu kantatuko? Garai makurrak, gazteendako zer dugu kantatuko? Deusez bada egia, zer dugu kantatuko? Garai makurrak gazteendako zer dugu kantatuko? Toki batez aukeratzean bat aukeratzea da. Zer dugu kantatuko? Zer dugu kantatuko? Kandelak kontu zaita gaur ez dakigu zer izanen den bihar. Ez du kristalak egin gaitugun ebakia. Bizia konpondu.